Beno, 2023ko azken Ziruli kanta hau egitera etorri gara Gernikara eta beno, eskerrik asko hemen egotearren, Aitane, eskerrik asko azkenean lortu dugulako, kostatu zaigula. Ez dakit zelan zauden, zelan daramazun urte amaiera hau. Bueno, urte amaiera ondo, beti ondo, baina hori, oin apetxo nerviosa nau, baina esan dudan moduen lehen, ondo, pozik. Beno, bai, alasaitzen juten zaren eta gustura zauzen solasaldian. Beno, baita ere aipatzea Kulparnason gaudela, lokal hau Kulparnaso dala, eta eskerrak emotie bai Kulparnaseko taldeari, zein Daniri hemen dagoela, eta ez dakizu aurretik egon zaren hemen? Bai, Gernika nahiko ezagune da, ez da Kulparnaso, baina, ni bate baino egon, justo nakarreko kontzertue amaitute ona etorri gintzen eta giro superona egon zan, lagunen artean ganera eta super gustora. Bueno, bueltatzeko orduan, bueltatuko gara beste baten, edo agian orain amaieran. Hoi da. Beno, aurkezpenekin hasteko, Aitane Goñilanda, historialaria, artearen historian baitare aditua, irakaslea, argazkilaria analogikoa eta beste hainbat gauza, baina nola baita aurkezteko, nola ateratzen duzu denbora gauza guzti hauek egiteko? Nola daramazu zure egutegi hori? Denbora aldetik, ez dakit askorik egiten dodan edo gutxi egiten dodan, baina orokorrean irakaskuntzan egoten naz, así que nire eguneko 80 edo irakaskuntzan izaten da, normalean. Eta hortik dekodan denbora librea, etxean gauzak egiten, harriguri lagunduten edo sesiñoak antolatuten edo egiten, eta hori da, normalean beti asteburuetan. Hori horrezatik galdetzen dutxut. Eta aurrera. Gu bezala hemen ere, bakoitzak alduen heinean bere tarteak bilatuz. Baina, historia klaseak ematen dituzu hori bai, eta hori izango litzateke zure lanik finkoena, nola baita esateko, baina gero bertan ateratzen dituzu hainbat zati harrigurirekin lan egiteko, ez da? Hori da, bai. Alduzun heinean. Harriguri, ezagutzen ez duenentzat, arte kolektibo bat sariela esan daiteke, ez da? Eta bideoklipak batez ere egiten dituzuela, edo nola deskribatuko zenukezuk? Gaur egun da ekoiztetzea, irudi eta ikusentzunezkoetan oinarrituten da, batez be, eta bai da egie, jendeak ezagutu egiten gaitule bideoklipei esker edo bideoklipak egiten dugu zalako edo eta ganera talde nahiko potenteak az egiten dugu lan normalean, beste mota bateko taldeak begoten direz, baina hori. Eta bideoklipak bakarrik ez dugu egiten edo harrigurik bakarrik ez dauz bideoklipak egiten, anuntzioak behiten dauz beste mota batetako ekarpenak edo enkarguak egiten direz, eta, hainbat gauza egiten dire, dokumentalak bebai, justo orain, azaroan amaieran egin dabe korto bat, orduen bideoklipak bai, baina beste hainbat gauza bebai. Klaro, agian ezagunak sariek kanpotik bideoklipengatik, baina suposatzen dut iragarkietan ere nahiko meloi handia dagoela, ez da, eta nahiko lan dituzuela. Bai, eta hori da nik uste dut bidea. Osea, bideoklipak bai, baina ez da bidirurik emoten, eta orduen, mesedez, anuntzio gehiago behar duguz. Hemendik egiten dugu deialdi bat, iragarkientzat, bai, logikoa da. Baina, gero zuek ere gustoko izango duzue bideoklipo horiek garatzi, Bai, asko. Zeganera, askatasun asko emoten dabe, nik normalean ez dodaz bideoklipak eta antolatuten, osea, hori lantalde hori edamaten dabe edo Ander, Jasik edo Jabik eta eurek antolatuten dabe dana, baina artistikoki edo artearen aldetik eta askoz be askatasun gehiago dau eta askoz be zabalagoa da, orduen ez dakit, gogotsu hartzen dabe bai bideoklipa egitea. Eta sormen handiagoa, suposatu dezaket. Bai. Eta hasiera batetik hastearren nola hasi zineten, nortzuk elkartu zineten, eta nondik atera zan nolabait honelako zerbait egiteko grina, baita ere aipatzearren orain nahiko talde dauzelako bideoklipak egiten edo zuen antzeko estetika horrekin, baina zuek hasi zinetenean ez zegoen inor Euskal Herrian horrelako zerbait egiten, nondik sortu zan hori? Ez zegoen inor, edo egon bai egoan, baina beste ikuspunto batetik, ez da, edo oso finketa beste bideoklip edo beste irudi mota batean, ez dakit. Baina, guk batu ginen edo hasi ginen, oin gara
hiru direz batez be, Javi, Ander eta Hasi, gero ni nau, satelite moduen. Bueno. Orduen, Satelite garrantzitsua. batzuetan banau, beste batzuetan ez, batzuetan barrura, beste batzuetan kanporago banau. Baina hasi ginen oindala urte pilo bat, eta lau izatean, edo lau baino izan gintzezan askoz be gehiago. Igual 10 bat edo, baina gehiago modu idea bat lantzeko moduen edo idea bat sortzeko momentua salako edo holan zeuzer eta. Bueno, gero urteak pasata eta bakotzak bere behar desberdinak hartzen dauz eta orduen gitzi hau geratu gintzezan eta gu. Bueno, baina aurrera jarraitzen duzue, bakoitzak alduen egutegiarekin eta dana. Bai. Hasiera horretan ez dakit zeintzuk izan ziren lehenengo urratsak, baina gero bai, bere garaian elkarrizketa bat izan genuen, zorionez baita ere, guztiokin gainera, eta bai la modari egindako bideoklipak aipatu zenituzten, garai horretan zebizielako, eta gainera analogikoan grabatuta zebizela, da ez dakit pizkat honen inguruan, esperientzia horren inguruan. Bai, justo garai horretan noizen batu gintzezala, eurek etorri ziren, uste dut, etxartu ez badu gogoratuten, Burgosetik etorri berri egon ziren, eta bertan grabatu ebezan 8 bideoklip la modarako, edo la modantzako barkatu. Da ziren 4 bideoklip eta beste 4 visuales. Eta erabaki zeurien dirua egoalez, edo dirua egoalez analogikoan grabatzea, eta justu momentu horretan superpozik egon ziren, edo egon ginen, ze superpolitak atara ziren, superondo atara ziren. Bai, eta azken bideoklipen artean egongo litzateke bai, Habanera, baita ere, izan dugula hemen Amorante gurekin, beste solasaldi zoragarri bat egiten, eta hori bai zuek egin duzu, ez dakit zuzendaritza guztiz edo arte zuzendaritza, baina kriston bideoklipa da, ederra da, zorionak, berez. Zuzendaritza, Arrigurek eraman deu, Jabik, batez ere, eta berari esker izen da horren ondo geratu dala. Bai da, egia da beste zuzendari batzuk dauzela arte zuzendaritza, ezakit zer, baina erratutez banago, Jabik eraman deu, bide guztiak eraman deuz berak, edo onartu deuz berak. Oso ondo geratu zaizue guztioi, eta Jabiri ere, zorionak. Bai, ganera, adibidez, la modako bideoklipetan nien nintzen egon, baina justo honetan bai, argazki finkoa egiten eta beste edo zertan laguntzen, eta nahiko luzea izan zen, igual izan ziren 3 egun grabazioa, bideoklip bakarrerako, bat, baino ez, baina, beste gauza politak egon ziren, ez da, Anderrek adibidez aipatzen deu edo deskribatzen deu, como euskeraren arloko, euskera ez, euskal kulturaren arloko resumena edo ez dakit ondo zelan azaltzen duen, baina holan zeuzer geratu zen eta super ondo, super politzu. Gainera, entzinako eta garaikidetasun arteko nahasketa eder hori. Eta zu argazkilaritza finkoa aurrera daramatzasunean, zein da, ez dakit nola dekozun lan egiteko, zein da zure lan egiteko era, edo nola antzematen duzu zer argazki atera behar duzun edo, ez dakit analogikoaz egiten duzun hori ere? A ber, ez da zaila erantzuna, ez dago alako metodologia bat, edo nik ez deko dalako metodologiarik. Ez dakit horrek kalte egiten dozten edo onerako dan, baina, a ber, bideoklip bat grabatzera goazenean edo zeu zer grabatzera goazenean lehenengo gauzie da laguntzea. CF-ak monta behar direzela, edo komboak, edo fokoak, deskargar, kargar, deskargar, hori dana, horretaz aparte, bale. Gero ja, beste ez dakizen bat ordu eramaten dozuz, irudia sortzeko prozesu horretan edo zeta sortzeko hainbat denbora behar duzu. Eta orduan, ja grabetan hasten diranean, zen niri gustatuten da, grabetan dauzenean ja argazkiak egitea, hau da, normalean kamararen atzetik ibilten naz nire kamaragaz, eta saiatuten naz
kamarak berak ateraten dauen irudia, nik bebai batzuetan, normalan askotan ez dut lortzen, baina, bueno, ateratea bebai zeuzelan. Eta hori jainde dagoanean, edo beste momento batzuetan bebai, hartu egiten dodaz beste kantantea edo bideoklipan edo horretan agertzen diran beste pertsonai batzuk eta ateraten doaz eta beste argazki mota batzuk egiten dugu. Baina normalean ni egotenaz kameraren ondoan edo azpitik edo goitik ez dakit normalean lurrean askotan eta holan egiten dodaz. Eta kameraren aurrean nola sentitzen zara? Kameraren aurrean txarto. Hori gertatu egiten da, maiz, ez da? Kameraren atzean zauzenean edo. Gustatuko jatan, askoz be eroso hau sentitutea, baina ez dut lortzen. Bueno, hori eginez lortu egiten da, eta bai. Gero baitare, aipatu duzu beste elkarrizketa batzuetan, eta izan genuen solasaldian noiz agendarekin baitare, baina esan zenuten azkenien bazegoela diru eta gian aukera gehiago zuzendaritzan, baino arte zuzendaritzan, ez da? Edo, dinot, hausnarketa interesgarria darako, da agian pentsa alduelako jende batek zerbait zuzentzeak pilo bat diru ematen duela, baina gero egia esan da agian zuetzat praktikoagoa da, barkatu arte ideia hori garatzea, edo, klaro, ez dakit analogikoan grabatzen duzuelako den baita ere, edo horrek ere influentzia daukan, baina nolakoa da kontu hau, ez dakit orain zuzenketak egiten dituzuen gehiago, edo arte zuzenketa horietan espezializatu zarien. Ez dut uste ulertu danik aldera. Esan nahi duana da, azkenian hausnarketa kuriosoa iruditzen zaidala, kanpotik dirudielako zuzendaritza dela como aukerarik onena, zerbait eramateko, baina zuekin berbagin genuenean, aipatu zenuten baita ere, arte zuzendaritzan, bakarrik, edo arte garapen horretan badagoela agian aukera handiago. Bai, nik uste dut esan gure duzuna dela guk egiten dugula, batez ere grabazio batek eskatzen duen dana, eta guk eramaten dugu produkzioa, eramaten dugu zuzendaritza, eramaten dugu edo orain arte egin dugu holan, naiz eta guk talde bat izan eta gero gure taldera gehitu beste hainbat pertsona askotan produkzioa eramateko, kontutan izateko zenbat pertsona mobidu behar direzan, kontutan izateko zenbat kotxe behar diren edo zenbat behikulo behar diren trasto danak eramateko leku batetik bestera jatenen emoteko arte zuzendaritza bebai beste departamento bat izaten da eta alan dabe departamento desberdinak izan da arrigurik eramaten deu zuzen... Bale, dana, bale. Antolakuntza guzti hori. Bai. Baina bai da egia egiteko beste modu bat dala, zuk sortzen dozu ideia eta beste batzuek egin dezaten, ezta? Eta igual, ez dakit hori esan nahi dozun, igual justo elkarrizketa horretan nik uste dut Ander igual, Anderrek aipatuko zegoela, bai, guk holan egiten dugu lan, baina askoz be ez dakit, guretzako onagoa izango litzateke egitea. Guk ideia ekoiztu, guk ideia sortu, eta beste batzuk egin dezala. Eta hori zergatik da, edo azkenien lan kriston lana dalako esan duzun beste guzti hori antolatzea, da ekoizpen guzti hori egitea. Bai, hori da. Eteginarekin alderatuta. Bai. Bueno, baina beste kasu bat badau, zuk eraman duzula bai gidoia, zein zuzenketa, harria eta bidea duela pare bat urte aurkeztu zala, baina nola izan hau gainera Paula Gomezekin batera, hau bai harriguritik at da, eta suposatzen dut zure gauza bat dala, ez dakit nondik sortu zen ideia. Bai, da at eta ez da at. Bale. Osa, biek dauz. Bueno, garai horretan, justo itzialdian egon gintzen, eta Paula da nire oso lagun bet, berak bideoak sortu izan dauz, uste dut hau izan dela bebai berean lehenengo kortoa, arte derretan egin eban bebai master bat, neureles, eta berak eukon ganak edo gogoak nik ez egiteko lan. Da esan genuen, bueno, pues venga, aurrera, da justo garai horretan atara esan Bilbon diru laguntza bat. Diru nahiko zan, ondo, guai,
eta oso epe gitzian, ze imaginatu, gupatu gintzezan bariku baten, eta hurrengo astelenean entregatu behar zan dosierra. Bai, eta Bilboko udalak eskatzen ebana zan diru honegaz, sortu itzialdiari buruzko korto bat, eta ganera Bilbo egotea barruan, edo Bilbori buruzkoa izetea. Pues vale, pues quieren que hagamos un anuncio de Bilbao. Vale. Pero sutil. Eta jende guztiek, edo gure iritziz, jende askok egin zeuen diru horregaz, Bilbori buruzko, ez dakitzean esan, anunzio bat, edo gauza simple bat, bai. Eta orduen guk erabaki gendun, zelan ni beste batzuk eta Jonander sartu gendun hor, Jonander Urresti, eta erabaki gendun zelan gu mendien oso ondo bizi izan dugun itzialdia, ze ganera momentu horretan esan gendun, por favor, que venga otra. Bai, eta esan gendun, bueno, sartuko dugu Jonan, sartuko dugu Bilboko piso baten, eta Paularen pisoa zan, justo sartu berri egoan bertara, ez dakit, igual hilebete aurrera sartu zan, edo mudantza ondino osorikin barik, eta danok sartu ginen piso horretan, igual 3 egun, eta kortoa ekoiztu gendun hasikera baten Galapanegaz. Eta Galapan da Bilboko beste ekoiztetxe bat, Ander Barinagak eramaten dugu. Eta garaio horretan Ander Barinaga eta Inigo Zubero ziren. Eta orduen eurekaz batera, ze eurek eramaten deure ekoizpena, baina batez ere papeleo guztie. Eta beste ekoizpen zatie, Arrigurek eraman zegoen. Bueno, ja, nik barruen egon nintzen, orduan erabaki gendun, Ander eta Jabik eta Jasik grabatzea dana, fokoak eramatea, beste ekoizpen guztie. Eta holan egin gendun. Eta hori izan zen, Jonander sartu gendun piso batean, eta, klaro, piso bat zen, bajo interior bat, eta emoten zeuen, Guggenheim aurreko pisuek ziren, eta emoten zeuen bista guztiek bertoko patiora, ez da kanpora bez. Esan ezebez ikusten, piso horretan. Eta esan, de lo cerrao, lo más cerrao. Eta orduen gure erabaki esan, zelan berak hartuten duen erabaki hori, dokumental, fikziozko dokumental bat sortu gendun, eta bera sartu zen hor, eta orduen grabatu behar zen bera VHS-arekin, lanean egongo bazan moduen. Ikerketa bat egingo bazeuen moduen, ezta? Zelan sartu daun hor bertan, eta zenolako bizipendeko zen, eta tonteriak. Eta orduen asmatu gendun, igual berak bertatik egin alzeuela Bilboko mapa bat, antzeko bat. Eta hori, zelan bizi eban barrutik, kanpotik, ezaki zer, eta gogoeta bat, eta gure gendun bebai egin Bilboko deskribapen bat. Barrutik, kanpora, ez dakit oso ondo zelan, saldu, baina... Sentitu behar da, ez da. Bai, ganera, nahiko esperimentala izan zen, ze grabe gendun digitalian, grabe gendun Super 8an, grabe gendun VHS-an, grabe gendun Amasian, eta dana erabili gendun. Eta hori, eta nahiko polito geratu zen, ezin daion ikusi. Hori galetuko nizun, urrengo galdera zen. Baina, klabeagaz bakarrik sartu da zara, ze gure gendun mobidu beste festivaletara, eta ganera deitu euskuen festival batera eramateko, baina, klaro, ez dakit, propietatea dan udalakoa edo Arriagakoa, edo ez dakit noena dan propietatea, eta orduen ezin da mobidu, baina. Bueno, baina posik geratu zineten, eta password horrekin bai jendeak ikusi dezake, berriro, zuzenduko zenuke metrai bat. Bai, a ber, izen zan nahiko kamikaze. Bai, oso kamikaze izen zan, ez genduan jakin ezebez, ez genduan jakin eskerrak izan zala bai oso berrez, Jonander pasatu egiten ebazan hainbat gauza, eta gure aldetik beste askorik egin behar, ze dokumental bat zan, grabatu behar dugu Jonan, hemen biziten.
eta grabatu behar dugu jonan, zuk aldatuten, grabatu behar dugu grabatu behar dugu lanean, grabatu behar dugu entrenatzen, grabatu behar dugu, osea, erraz, egunerokotasunean, eta orduen alde horretatik super erraza zen. Baina gero bai izan egie, pues, ez, orain ipini 85 bat, bai, ez dakiz zer, kambiame de lente, horregaz galdute, baina, bueno. Eta Jonan antzesten zebilen, zure aktor fetitzea badala edo antzesle fetitze moduko bat, baina bera bazegoen, dokumental faltzu moduko bat zan. Bai. Divertigarria ikusteko suposatzen dut. Bai. A ber, ez daki divertigarria dan, polita bai da, baina, bueno. Eta gero hainbat, bueno, teknika nahastea ere hori irten zan hasiera batetik, bazen baldintza bat idatzita zenutena hasieratik edo zuen lan egiteko era bada baita ere edo? Ez, gure lan egiteko era da, orduen guk ikusi genduen aukera ona zala, praktikatzen jarraituteko. Guk ez genduan euki buruen korto hau izango zala la letxe. Ez, orduen erabaki genduen, aukera ona eta polita izango litzatekeala formato desberdinak eta dana hor sartzeko eta entrenatzen jarraitzeko. Bale, Aitane. Eta gero zure munduan ja kokatuz edo, ez bakarrik Arriguri, baizik eta, zer mugitzen dago Aitane, bai, Meñakakoa zara, aipatu dugu kamera ostean, eta gero ez dakit menditzangoak gustuko dituzula ere irakurri egin dut, ez dakit orokorrean egiten dituzun edo, eta nire galdera izango litzateke, noiz eramaten duzun kamera menditzangoetara, edo beti, edo inoiz, edo nola daramazu hori? Hori atara da EITB kulturatik, eta arrazoi guztiagaz, baina, askotan joaten naz mendire, errez dekot etxetik urten eta soilu beranoa. Eta guztetan dazto asko paseo hori egitea, edo, paseo... Beti berdina, edo? Bai, beti berdina. Ni banaz pertsona bat gustatzen jatala beti gauza bardinek egitea, baina ez en plan tok edo ez en plan metodiko, sin más. Nik hau egiten dut eta listo. Baina ziurtasuna sentitzeko edo... Ez, batzuetan banoa eta hori dekotelez errez, hori egiten dut. Eta baten inertziaz, edo ez dakit, esan egon, sartuko dut kamera, eta eroan egon. Eta justu atara diatazan oso argazki politek, eta baina politeko lan sin maz, politek. Politek? Baina beste asmo barik, ez neuen hartu, gero egingo dut proiektu bat, gero ez dakit zer, gero ez dakit kual, ez, sin maz, argazkiak egiteko, como si vas a entrenar, eta listo. Eta eraman nebazan, eta esan egon, igual eroan behar dut gehiagotan, baina ez dut hartuten egunero urteten hazen bakotxan eta hartuten dut, porque da trasto bat, ez batzuetan nahi egenaz minegaz, no, ez imposible. Da gainera gian mendira baso batzango bat egiten, nolabait askatasun hori nahi badozu edo erlasazio hori, baina bai, EITB kulturan ikusi dut eta bertan aipatzen zen, eta horrezatik nire urrengo galdera zen, agian aizialdian ere eramaten duzun, kontzertu batera, edo ez dakit nora, edo batzutan bai, edo batzutan ez, bestela hori bera gertatzen delako. Bai, aurreko galdera jarraituteko, bai eukineuen baten, proposamen bat egiteko fanzine bat zen, eta bertan zen, Somos Paisaje edo olako zerbait zen konpainia edo jentea. Kolektiboa. Eta orduen aitzaki horregaz, bai hartu neuen kamera eta egin neuen paseo osoa eta erretratatu neuen paseoa. Eta gero ja sartu nebazan beste teknika batzuk argazki horrekaz eta egin nebazan transferrak eta horrelakoak eta horregaz sortu neuen nire fanzinaren zatia. Eta orduen hortik ja aurrera jarraitu egin dut, batzuetan eramaten dut, beste batzuetan ez, orokorrean ez, baina bueno. Eta gero beste galderaren arire, eramaten dut aizialdian, baina bakarrik oporretan nagoenean. Beste herrialde batean nagoenean, baina urteten hazenean normalean orokorrean ez dut eramaten. Eraman aldot bebai, lokalizazioak egiten dugu zanean, hori niretzako nahiko aizialdia izaten da.
ez dakit Anderrek esaten da, joan behar gara ikusten ez dakit zer, aber leku horrek, edo leku hori aproposadan ez dakit zer gabeteko. Pues orduen eramaten dugu kamarak eta, bueno, normalan ez dugu askorik eramaten, bi edo... Nahiko, ja. Bat edo bi edo ez dugu ezebezera eramaten. Baina horretarako bebai erabiltzen dut. Eta beti eramaten dozu analogikoa edo, kasu hauetan eramaten dozu beti analogikoa eta kitxo? Bai, oza, nik ez dakit egiten digitalean. Bueno, bai, ziur baietz, baina ez da zure... Ez da gure. Ez da gure, hori da. Eta zergatik edo? Ez, sin más, ez que ohitu egin naz analogikoa erabiltzera eta niretzako nahikoa da. A ber, oztopo asko dekoz. Karreteak erosi behar direz, dire merkeak, kamarak apurtu egiten direz, batzuetan, segun ze kamara erabiltzen dozun, trasto bat da, gero errebelau egin behar direz eta beste hainbat diru page behar dozu, etxera heltzen direzenean negatiboak non gorde behar dozuz, osea, aitzakiak ez, baina orokorrean... Praktikotasuna ez. Ez da praktikoa. Orduen, baina ez dakit, ez que digitala ez dazte guztetan, edo ez da igual ez daztela guztetan, igual ez que ez dut erabili nahiko bez guzteteko, baina ez dekot beharrik. Edo txarra esan duzuna dela, eskaneratu behar dituzu orain, negatiboak errebelatu, baina hori ere guzti zirraragarria ere bada. Bai, eta hori orain ja ez dugula egiten, baina lehen basan, igual ematen ebasan orduak eta orduak asteburuak eskaneatuten, eta hau barriro egin behar duzu, porque kolorea geratu zaizu, vamos, como el culo, baina, bai. Eta orain ja hori ez duzu zuek egiten inoiz ez, edo sortu denbora batik? Gitzi egiten dugu, ze ja ikusi dugu kanpora bialdu egiten badozu, negatiboak rebelateko eta eskaneeteko aldi berean, kalidade onan etorten dirala, oza, nik etxean oso kalidade ona lortu aldot, dekogun eskanerragaz. Baina eskaneoaren koloreak eta eskaneoaren beste mota bateko kalidadeak askotan ez dozuz lortzen. Orduen batzuetan gura dugu kanpoan egitea, eta gero kanpora bialtzen dozunean, bebai igarten dozu, ze konpainiak egiten duen ondo, edo boto, edo zeinek egiten duen txarto, edo esaizu gustatzen, igual ez da txarto, baina ez jatzuz koloreak gustatzen, eta orduen, hori ikasten zuaz, bebai nori bialdu eta nori ez, edo zertarako bialdu hori eta zertarako ez, ez dakit. Eta hori. Eta batez ere bada denbora arazo bat. Gehien bat, suposatzen dut. Baina gero bai, zu behin positibatute edo transferrak egiten dituzu, edo bestelako interbentzinoak egiten dizkiezu argazki hoiei, edo... Bai, oindala urte batzuk, ja. Hasi nintzen hortik, batez ere unian egiten genduzan transferrak eta holan, beste lagun batzuek hasi egiten dituen, eta hortik abiatute, erakin egun, sartuko dut hau bebai nire harriguriko lanean, edo honetan egiten duan agaz. Eta probatzearen, eta probatu neuen, eta ondo atara zan. Oso ondo. Bai, orain dekot buruen, igual, ez dakit, ja aldatu behar dela apurbet teknikea, edo ez dakit, igual larri ikusitze dauen, edo ja ez deuela horren beste, ez dakit. Edo agian zuri bilbide propioak eskatzen dizula beste gauza bat. Bai, hori da, igual bai. Eta zu argazkilaria izan da, ez dakit, baina molde hori esaten duena, hobeto edo gehiago esaten duela irudi bat, hainbat hitzek baino, ez dakit ado zauden, edo zu irudiekin egiten duzulako lan, eta orokorrean ez dakit hitzak erabiltzen dituzun edo. Bueno, ni hitzekin nahiko txarra naz. Eta, bai, batzuetan ez dakit. Igual ez da nire fuertetariko bat, baina igual badagoz pentsatzeko modu desbardinak, ez da? Igual jende gehiago pentsaten dugu modu batean, nik irudiekaz pentsatuten dut gehiago igual, ez dakit, igual piztinara botaten nabil, ez dakit hori holandan, baina batzuetan holan pentsetan dut. Osa, igual eske hori egiten, nire buruek hori egiten dugu, eta horregaz komodo nahu. Baina badauz, inteligentzia mota horiek bereizten dituztenak, inteligentzia fotografikoa izango litzateke bat, horrelako, ez dakit harremanduta dagoen, ez da, baina... Bai, zelei.
Baina zu bai argazkiak egiten dituzunean, baita ere pasara kontziente hainbat eta hainbat esan nahi dituztela. Agian hitzek gauza bat esan nahi dutelako edo ez, baina zuzenien, batzutan agian bai poetikoak dira eta orduan esan nahi zabalago bat daukate, baina argazkiak beti ez dakit. Ez dakit, igual adibide horregaz, igualen hau horren ados, ze igual zuk hartu dezakezu hitz bat eta hitz horrek eukin aldauz, ez dakit beste, ez dakit zenbet esan nahi, eta dekoz argazkiok honek deko zen horren beste. Orduen, no se, zuk dekozu hitz bat nahiko gauza simple eta aldi berean simple ez dana, edo izan ez aldana, eta irudi bat, eta bardin gertatzen jako, nik uste dut. Bai, ados nau, gainera hori, porque gainera gero begiratzen duenean, edo begiratzen duen pertsona jartzen dio esan nahi hori, bai argazkiari, zein hitzei, baina, klaro, zuek, edo zu, espresuki, baina adibidez bideoklip bat, edo, bueno, iragarki bat, baina bideoklip bat adibidez interesgarriagoa dalako, klaro, abesti bateri irudia jartzea ere kriston meritua badeko, edo ez dakit, hori bada itzultzeko modu bat, beste erabatera itzultzeko modu bat, edo? Bai, hori bai, horretan ados egon alnaz, bai. Baina, bueno, ez dakit. Osea, bai dala egien, nik horretan askotan ez dudala pentsetan. Atarako tause honen esan nahi izango da, ez. Osea, askotan egiten doaz argazkiek eta izaten direz nahiko por casualidad. Odo impulso hori eta beria esan nahiak atera, baina hori oso interesgarria da ere. Bale, eta gero arte historian aditua izan da, Txillida eta Oteizaren artean galdetuko nizun, baina baita ere bestela ez dakit zeintzuk diren zure referentziak edo gustatzen zaizun norbait? Bueno... Edo gustoko ez duzun norbait? Bueno, nik ikasi neuen arte ederrak, baina ikasi neuen masterra. Eta zan Historia del Arte, Conocimiento y Tutela del Patrimonio. Hori zan Granadan. Ze guai Granadan gainera. Bai. Bai eta ez, baina oso ondo. Oso politze eta pilo bat ikasi gendun. Eta justo bertan ikasten zan asko klasikoa, klasizismoa, Alhambra ikasten zan asko, beste euskaldunak ez direzan hainbat gauza, ez da. Bai da egia, obviamente Txillida eta Oteiza ezinbestekoak direzela edo jakin behar da nortzuk diren, ni lotuko nintzen Oteizagaz, obviamente. Baina galetuten badoztazu zergatik edo zergatik ez, esan intelektualismo bat Oteizari buruz ezin dut esan ez dakit. Argazkiak bezala impultsoki edo, bai, ondo dau. Eta beste, ez dakit, izan daiteke margolaria edo, baina inspiratzen zaituen norbait edo bere artelanek? Ba, ikusi. Masterra eta holan hau da 2013an. 2013an egin neuen Historia del Arte. Eta garai horretan galdetu egiten badoztazu, esango neuen Frank Lloyd Wright, dala arkitekto bat, Estatu Batuetako Guggenheim, Nueva Yorkeko Guggenheim egin zeuen. Edo Egon Schiele, expresionismo. Gaur egun galdetu egiten badoztazu, horrek ja oso ondo dauz, gustatzen daztez. Garai horretan igual bebai esango neuen Kokoska, ez dakit. Baina oin ja artea eta historia del arte eta hori dana itzi dut apurbet, ez dakit, aparteta, eta gaur egun ikusten dudazan gauzarik interesgarrienak eta izaten direz igual pelikulak, bai. Eta esango dut barriro ere, EITB Kulturan esan neuen bardine, Symphony for the Devil. A ber, errepikatu, barkatu eta Sympathy for the Devil, eta
eske hori izan zen marabila bat niretzako. Eta filminen topaten duda zen hainbat eta hainbat marabila. Osea, askotan ez dakit esaten, direktore hau edo beste direktore hau, eske, me da exactamente igual, baina eske pelikula... Bai. Bale, irudien bidez, orduan, azkenien influentzia hori lortu egiten duzu, irudien bidez. Bale, gero zurego proiektuaren inguruan irakurtzen ibilinaz, baita ere, hori ez da izan ETV kulturan, baina oso interesgarria iruditu zait egiten duzuna hausnarketa, azkenien garela umetako memoria 35 milimetroko argazkietan gordeko dugun azkenengo belaunaldi hori, eta kristo melankolia sartu zait. Bai. Bueno, hori izan zen nire lehenengo proiektua, eta sartu zen generoi figuran, hori da aspaldikoa. Eta, pues, bueno, pues, esan neuen, pues, nire lehenengo biderra izango da, oso gauza simple bat bialduko dut. Eta alan dabe, nik neuen ezer espero, eta alan dabe sartu zeurien ez irabazteko moduen edo egalako, baina bai proiektuaren bertan sartu zeurien, eta uste dut ondino dauela ikusgai, bai, pues hori, eske aspaldi izan zen, eta ja ez dakit ez da dagoan edo ez. Baina bai, eta sorpresa izan zen, eta nahiko sorpresa polita. Baina bai, testoa melankolikoa zen, eta igual gaur egune hartuten badut esango neuke lar melankoliko, baina bai, como que justo garaio horretan ondino ez eguan horren beste jente ateraten ebazala argazkiak analogikoan edo hartuten ebazala ebala analogikoa barriro edo ez egoan. Ez dakit, nik esango neuen ez egoala jenderik, justo urte horretan. Eta urte hori paseta ja, jente pilo bat hasi zan. Eta orduen igual alde horretatik da horren melankoliko. Baina bai da egie testoa puztu genduela. Komisariado. Bai, testoa hartu neuen eta esan neuen, proiektua ondo lotzeko, testo milagroso bat joan behar da hemen, zespa bere honek hau ez doa inora. Ez baina testua oso ondo dau, eta uste dut benetazko hausnarketa bat dara, porque azkenien agian orain bain modan dau, edo modan gutxien espizka baten badau, eta itzuli da esan duzula zu analogikoa, baina egia da, umiei argazkiak analogikoan ateratzea, agian oraindik ere ez dala inkomuna, beraz, naiz eta puztuta egon egiazkoa da. Bai. VHS-ak, eta ez dakit betakamak aurrekoek, eta abar. Orduan, kutsu egiazkoa dauka. Gero galitu nahi nizun zelan daramazun sindrome dela impostora deituriko hori, beti egiten duzulako, ez dakit. Txikitzen egiten dituzun gauzak edo sentsazio hori ematen dit. Bai, normaltasun ez, eske nik egiten dudazan gauzak ez dudaz horren handi ikusten. Sin más, eske etxean egiten dudaz honek eta harri guri lagunduten dut, argazkiak egiten dudaz nire denbora librean, eta eske ez da horren besterako. Ez dakit ez da argazki sesio batean, argazki ortodoxo edo normal bat ataraten. Ez dakit orduen igual horren eraginez edo hori dala eta ez dakit txikitu egiten naz edo nik ez dut holan igertzen edo ez dut holan ikusten. Nik egiten dut hau eta listo, ez doa beste inora. Claro, eta egiten duzuna ezberdina bada edo, balio berdina daiko danak eta dana ondo dau, ez da esan ditzea, ez txikitzea baizik eta... Neiko, hori da daiko dana, ondo. Asko dala, beraz, bai. Eta gero, ez dakit zergatik teknika analogikoa ez da erantzun finko bat ere ez da, azkenien bertara juntzara eta... Ez da erantzun finkorik. Bai da egie, orain urte pare bat edo hiru urte igual, egin neuen ikerketa bat, eta ikerketa horretan bai aipatzen neuen zelan igual da momentua deskonfiatzeko, ez dakite, digitalarengan deskonfiatzeko edo
gauza horrengan guztiengan deskonfiantza hartzeko, baina ez dago lan arrazoi espezifikorik. Bueno, egia da aldi berean esan duzula gehiago apurtzen direla, baina beste egin batean gutxiago ere apurtzen dira. Osa, mekanikoak diren gauza horiek badirudiela obsoleszentzia programatu hori ez daukatela, beraz, bai badira agian. Iraunkorragoak, orain esan duzulako hori, eta gorarazi dit el apagón y todo esto, eta apagoia heldu egiten bada, beste guztia pikutara. Hori da, bai, osea, de hecho, nik badeko daz hainbat kamera, danak ez, baina hainbat edo gehien bat, pila barik funtzionatzen da benak, eta pila behar dute bai fotometroa martxan ipinteko, baina fotometroa erabiltzen badakizu, edo esposizioa aldatuten badakizu, edo inventetan, más o menos nik askotan inventa egiten dut. Intuitiboki, edo... Aurrera, ez dozu ez behar. Dirue bakarrik. Hori, dirue eta denbora beti ez da. Hori bai. Eta dauzkasun kamera analogiko guzti horien artean, eta esan dugun bezala orain modan dauzelako egin batean, zuk zeintzuk erabiltzen dituzu gehiago edo zeintzuk dituzu gustokoen. Adibidez, badeket pisukide bat argazkilaria dana, Ibaia Gorria, eta bera orain daukon Vivian Meyerrek erabiltzen zuen kamera horrekin, ez dugu goratzen izena, zu jakingo duzu hobeto, Black Magic da holan karratua, da kristona da, horrezatik dinot, zuk zer erakutzi aldi guzu asko? A ber, niri asko guztetan daz, Olympus MJU, bai objetibo fijo, bai zuma, osea, esaten deure, objetibo fijoa dekona askoz be onagoa dala, edo lenteagatik batez ere, ez? Nik uste dut kamera bardin izango dela, baina lentea ez. Argiagatik batez ere? Ba, igual argitzuagoa da, bai beste finkoa, osea, bai, fijoa izan keran beste kristal bat erabilial izango da, ez dakit egia esan. Eta hori, nik hori askotan erabili izan dut eta erabiltzen dut, baina besteak emoten badoztezu, zumarena emoten badoztezu, bardin ondo pasetan dut, ganera egin aldoaz beste... Claro, vale. Orduen, bardin pasetan dut. Hori, 35 milimetroan edo 35 kameratan. Gero bai dekot Canon bat, 35ekin jarraitzeko. Canon FTQL uste dut dala, batzuetan aldatu egiten dudaz, QL, LQF, ez dakit. Eta kriston kamera da, gorputzak ez dakite balio eban 45 euro edo holan, supermerk erosi neuen, ganea izan zen nire lehenengo kamera, eta gero beste hainbat gorpu desbardinak erosi ebesan handerrek, usteot, objetibo desbardinak ipinteko, ze objetibo gehiago dauz edo dekoguz gorpuak baino, orduena aldatu egin aldozuz. Eta hori da, orain ez dut horren beste erabilten, baina erabili dut asko. Eta esango neuen horrekin dauzela eginde argazkirik onenak. Hori eraman dut bebai askotan, oporretan. Baina, como es un tanque, ja aldatu dut eta Olympusa erabaten dut. Eta formatu erdien, hasik erabaten guztetan jatan Pentax bat. Ez dakit orain zehazki zenbaki dan, baina Pentax bat zan. Eta azkenengo grabazioetan hasi dut barriro, hau da modatan doa, ezta? Batzuetan hartuten dut beste bat, gero hilabete batzuk utzi egiten dut eta beste kamera bat hartuten dut, eta orain hasi dut barriro erabiltzen mamila. Baina da beste tanke bat. Orduen, batzuetan da insoportable. Ganera, liburu baten argazkiak egin behar izan dodaz, eta eroan dut bai kompaktak, bai Olympusak, eta beste kamera batzuk, eta eran dut bai mamila badezpadan, ja erabilten egona zela, eroango dut, eta entrenatzen jarraituko dut, ez da, entrenatzeko joera hau denbora osoan entrenatu behar dela. Claro, niri por lo menos pasetan daz, kamera bat hartuten dut, eta honegaz ibilten badakit, baina gero 6 hilabete pasetan direz, eta ja gogoratu behar dut barriro zelan zan, super desbainak dinez euren artean.
Eta mamila ganera batzuetan, eske ez dotzezu kendu seguroa, eske kendu behar dozu, plakita, ez da, bueno, eske mila gauza dauz. Eta hori, gero 2 minutotan gogoraten duzu barriro, baina... Bizikletan ibiltza bezala, no? Esaten duten hori. Bai. Eta hori, justo proiektu horretara eroan dut, praktikatzen jarraitzeko, oso argazki politak atera direz, baina, klaro, leku batetik bestera mugidu behar zinen denbora osoan, eta hemen eroan behar dozu, ez da, orduen da, tanke bat daroa zu hemen denbora osoan, eta holan, baina, bueno, ondo. Osea, horrek izango ziren, orain momentuen. Olympusak, Canona, baina Canona ja ez dut horren bestera biten, naiz eta oso kamera ona izan, Pentaxa, eta oraintze momentuan nahuela erabilten mamila gehiago bat. Bale, bukatzen jungo gara, baina ez dakit liburu hori, argazkiak egiten ibilizaren liburu horren inguruan zerbait esan alduzun, edo eske ez neukan ideiarik ez, eta ziur superinteresgarria dela. Bueno, lagun batek, beste lagun bategaz idatzi dabe liburu bet, oinatin, eta oinatik emoten deuz hainbat diru laguntza ikerketarako. Eta hau ja izango da euren 3. liburua. Beti erabakiten dabez emakumeen arloko gaiak eta aurten izan da monjen inguruko gai bat. Eta zelan bizi direz klausurako monjak gaur egun oinatin, eta ez dakize, eta zintzuk izan diren euren erabakiak sartzeko bertar, ez dakikual, eta orduen eraman nauteni argazkiak egiteko, eta argitaratuko da uste dut, datorren hilean urtarrilaren amaieran edo otsailaren hasieran, eta gero egingo dugu bai esposizio txikitsuet, txikitsue holan. Eta ondo, oso ondo. Interesgarria dirudi, gainera hori agian ez da ezagutzen duzu mundu bat, nik utzien ez, beraz? Ez da, eta pozik. Urtarrilan orduan adi ibiliko gara, erakusketa eta liburua topatzeko, eta gero ez dakit, gero biztan edo hortzimugan beste dozer daukasun aipatzeko dinot, ez dut uste zuen gauzak ez direlako hainbat. Data honetan hemen baizik eta adi ibili eta gure zurkuntzak ikusi edo. Bai, adi ibili, eta eske apurke ateraten direz gauzak, orain be, oindala gitzi polentzik bialdu dozte korreo bat, eta esan dozte, polentzik dino, ezagutzen dozu edo... Musikaria, bai. Eta beragaz egin gendun argazki sesio bat, eta argazki sesio, atara ziren argazkiekin batera egin dugu beste mota bateko argazkiek bat transferrak eta beste gauza batzuk. Eta uste dut nahiko gauza interesgarria lotu jakola, ze beste gunean igo zeuen Instagramera aurrera pentsuet, eta superguai egoan, bai. Da uste dut lehen aipatu dutzudan kortoa bai, egon beharko zan amaitute ja 31erako, bakizu urtea amaituten da, eta hor. Baina, ez dakit be nos atarako dan, eta holan, batek daki. Hainbat gauza egongo dira, eta orduan adi ibiliko gara, esan duzun moduan. Eta besterik gabe, ez dakit azkenengo aholkurien bat eman dezakegun urte hau ahalik eta beren bukatzeko, ez da? Lasai egonetzean, lotan. Lotan eta manta pilo bat. Abrigadituz hori hau zuton dondoan eta aurrera. Honena, mila eskera itan eta espero dut laster berriro ere zurekin elkartzea. Zuei oso gustara gonaz.